konfiguratu gaitu. Ordan, hori guan ikusi, txoin. Horren ikusi, zein dan, zein tokitako, Gero nola... Mondo guzia, etortzen da jende guzia, tripulantiai eta barkoi eta dan ebitzen zen, elkano nola ni nahi zen, pues, nerekin pixka gehiago enfokatzen guen, nerekin gehiago fijatzeian. Zaiatzen dut aldetu egun urte mortzoka mazkita egiten, aurrena tripulantia bezala, eta geho elkano bezala. Jaio baino horretik aitonak egiten zuen aurrenengo imagen da honena, 1992 nintzen aurrenengoa, argintzitun urte morduan, garai haietan urtero egiten zen desembarkua, geho Miguel Izazte egin zuen, haren segidan, eta geho guain egiten dut, juntaneko bosgarren hau, zeigarren hau zatetan. Eta lau urtetik behin egiten da, guain gua bosgarren urtia da, baino. Ordu bitarritan ertetzen dut, hala bostak arte, nola mendiatzien duen behazaten dut eskutauta, itxurak ematen menepe. Eta geho, hala bostetan, ordu da bostetan, barko sartuko da, molia bitartian. Ordu ditasunak izaten man nuen nik, bai, kanpotik iruditzen ez, baina barrundi igual egon gain egiztetik gertzen. Baina, bai, hainbeste jenden aurrien din behar dezu, ez dezu nahi hankasartzik egitzeikan, eta problema hori izaten da, inorez hankasartzik, basta hankasartzik txiki-txiko egiten bazu, urte guzien hori egitzen dugu, zeba. Eta zeiatzen geha aldeun onduen egiten da, bestela, ustez normal hartzen dugu. Alkarri apoiatzen dugu, zeo baldin badu egiteko, eta besteik gabe.